Kaixo Joseba, Maixabel naiz. Hemen Zaldibiko Ilati tabernan gare eta gaur monde jukiten erakutsiko dizuet. Orain dela 14 urte hasi nintzen bertan lanen eta gure espezialitatea plater preziatuena mondejue da. Mondejue ardikik egiten da nestebete bat. Ardi segoa damaki, gero porrue, arrautza, pipar pixkat eta gatza. Hemen Zaldibin oso ezagune da, bertako produktu badala esango genduke, eta hemen inguruko herritan oso ezagune da. Mondejukin batea baita ere ardikie lantzen deu, ardikie saltxan, ardikie sesinain da. Hemen gare, mondejun osagaiek esango dizuet, hasteko dauku porrue, ardi segoa, arrautzak, gero piparra, eta gatza botako ju. Hoi dana, esten sartuko deu. Hasteako jarriko deu salda iken, porrue eta ardi pusketa batekin. Salda hortan, mondejuk egozingo iteu. Hasiko gea nasketa iken, neurrik eta pixka begira iken deu, hola, gutxi gora bera porrutik hola, utziko deu, eta guain segoa. Porrutik 5 bota baiteu, hemendik pare bat, pala, pixka geixio. Guain, arrautzean hastuko diu, eta txukora bera. Nik errezeta hau etxen ikasi non. Amona handik hasi, gero gure ama, azkenen danok ikasi deu. Guk hemen mondejuk eskaintzen dikeu, pintxo modun, razioka, nahi dan bezala. Mondeju beti atatzen deu, bere mondeju zopakin. Aurten beste nobedade bat, ata deu. Pixkate mondejun asuntu hau aurrea jundein, mondeju kroketak indikeu. Eta egia esan, herri mailan da baita kanpotik etorri zaigu jendea, mondeju kroketa eske. Oso gustokoki atabi eta hau dana nahastu deu, hain gatza eta piparra botako ju. Eta piparra. Oain ondo nahastu eta ingo deu esten sartu. Estea dauku alde batetik lotuta, inbutu txiki hau jarriko diu, eta sartu ingo deu. Beste este betetatik diferentea, hau odolakin ez da iken, hau iken da arrautzakin. Kanpotarrak etortzen dienen animatzen die probatzea, eta egia esan, gustatzen da. Hemen dauku bat, utzi bartzaiola haize pixkat, zatik gero hau iken da hazi. Egosteko nazten da, eta hau geldituko da bete-betea. Eta hau egosten jarriko deu, lehen esan dizueten salda hortan. Ikuste zuen bezala, hau azten nahi da, arrautza izaioa gortzen, eta gelditzen zaio haize ondarroek ingo ditu horraz batekin zulatu. Hola exe zulatuko ditu, ez tein lertu mondejue. Hau hain, ordu terdin eosten eukiko deu, suabe, poliki, eta ordu terdia prest izango litzeke. Kontatzeko, urrin azkeneko iganden ardikeuna ospatzen deu, eta bertan mondeju lehiaketa eta gaztar lehiaketa izaten die. Guk mondeju lehiaketan parte hartzen deu, eta sarin bato beste ata izan ditu. Halare, gutzako saririk garrantzitsuena tabernako mostradoren dau. Hor epaitze gaitue 100 eta pintxo bakoitzeko. Hauxe da Zaldibiko mondejue, espero dut gustoko izatea, eta bakizuen ungaren Zaldibi eta Ilati tabernan. Danok konbidatuta zaudete.